Gero beste gai bat, baita ere azkenaldian uste dut eman diogula garrantzia berezia, intersekzionalitatearen ikuspegitik euskara lantzea, hor otsailaren 20an egin genuen agerraldi bat, Euskal Herriko eragile desberdinon artean, nolabait dei eginez gaur egungo testuinguruan, eskuin muturra eta faxismoa gorantza doazen testuinguruan, horri aurre egiteko herri mugimenduak gaudela, eta herri mugimenduak ardazten garela borroka desberdinetan, baina nolabait dei eginez borroka horiek guztiak uztartu eta elkarri ekarpena eginez, lortuko dugula desio dugun Euskal Herri hori, eta beraz tailer bat horren bueltan egin dugu, eta hor baita ere nahi diegu protagonismo berezia eman otsailaren 20an parte hartu zuten eragile horiei, eta pixka bat jada antolatuta dauden talde horiek hausnartzen jarri nola edo zein praktika, ze askotan hausnarketetan geratzen gara, eta uste dugu interesgarria dela benetan praktika intersekzionalak abian jartzea, eta beraz helburua da eragileok ariketa horretan hori egiten hastea.